Bideo honen bitartez, aizetek herri zen eragindako kalteen ganeko informazioa emon gure dugu. Alde batetik, zabaldu gure duguna da, arreta zerbitzu bat martxan ipini dugula, arreta zerbitzu horren ordutegia goizeko 7:00 arratsaldeko 3:00 artekoa izango da, udal ofizinak zabalik dauzen ordutegi bardina eukiko deu, eta arreta zerbitzu honen helburua bi dire, alde batetik, udalaren azpiegiturak herritarrengan edo pribatuengan eukin deuri esan ondorio desberdinenganeko informazioa jasotzea, eta beste alde batetik, herritarrek eukin aldeuri esan duda edo kezka desberdinenganeko aholkularitza zerbitzu bat emotea. Beste alde batetik, hurrengo egunetan zehar joango gara informazio gehiago emoten, baina esan gure duguna da, udala badabilela, kaltetuak izan diren azpiegitura publikoen ganean lan egiten, seguruakaz lanean gabiz, eta beste alde batetik, egoera berrez hartzeko, finantziazioa lortzeko, gabiz beste erakunde batzukaz bebai, harremanetan. Hirugarrenez, komentatu gure duguna da, edo esan gure duguna, edo eskatu gure duguna da, pazientzia elkarte desberdinak eta kolektibo desberdinak pazientzia eukitea mesedez, egoera berrez hartzen gauzela, eta gitxike joango garela, emoten duguzan pausuen ganeko informazioa emoten.